back so soon. Now how do I ever get rid of you? Just when I think I've broken through, you bury yourself inside of me, and I'm fighting sleep to you. I know the hell that you put me through, second guessing everything I do. Will you ever be satisfied enough to leave and find someone new? 'Cause I've given all that I can give you. If you only knew, my mind inside the tables in this battered room, conversations with myself on everything I do. Difficult to keep the balance from anxiety and insanity, but it's true, and I can hide the worst from all of you. You'll never know unless you are the proud and few who suffer in the same, scream out in pain to leave and find someone new. 'Cause I've given all that I can give you. My mind is at the tables in this battered room, conversations with myself on everything I do. Difficult to keep the balance from anxiety and insanity. Back so soon. Now how do I ever get rid of you? Just when I think I've broken through, you bury yourself inside of me, and I'm fighting sleep to you. I know the hell that you put me through, second guessing everything I do. Will you ever be satisfied enough to leave and find someone new? 'Cause I've given all that I can give you. If you only knew,
Egunon guztioi, vamos a comenzar el acto de entrega de premios de la 9ª edición del concurso de cristalización en la Escuela del País Vasco. Lehiaketa hau gaur bukatuko da, finalarekin, baina zuentzat urtarrilan hasi zen irakasleentzako prestakuntza saioekin, non kristalengandik sentitzen dugun grina transmititzen saiatu ginen. En esta edición sois 19 los centros que os habéis presentado. Hoy, muy ilusionados y nerviosos, nos habéis enseñado una selección del trabajo que habéis realizado durante todos estos meses. Cristales espectaculares, cuadernos de laboratorio muy cuidados y pósteres cada año de mayor calidad. Sabemos que os habéis acercado de un modo divertido y activo a la ciencia, al método científico y a la importancia del trabajo en equipo. Hemen, 19 zentrotako 180 ikasle parte hartu duzue gaur, baina hilabete hauetan 800 ikasle baino gehiagok parte hartu dituzue zuen laborategietan. Gaur, zuen lana defendatu duzue epaimahai baten aurrean eta egin dizkizueten galderei erantzun diezue. Guk biltzar zientifikotan egiten dugun bezala. El jurado que ha valorado los trabajos está compuesto por profesoras y profesores de nuestra universidad. Epaimaiko kideak aurkeztu egingo dizkizuegu. Guztiek dira Zientzia eta Teknologia Fakultateko irakasleak. Ainhoa Alonso, Martín Arrero Labengoa, Arkaitz Fidalgo, Sonia García de Madinabeitia, María Jesús Irabien y Encar Roda. Muchas gracias a todos. Orain, eskerrak emango dizkizuegu lehiaketa egitea posible egin duten pertsona eta erakunde guztiei. Asimismo, queremos dar las gracias al profesorado de secundaria. Nos consta que han estado trabajando con vosotros y vosotras, os han apoyado y animado. También queremos agradeceros a vosotros, los y las estudiantes, que habéis trabajado con ilusión y tesón en el laboratorio. No podemos dejar de dar las gracias a los patrocinadores por su financiación. Hauek izan dira gure babesleak, Euskal Herriko Unibertsitatetik, Zientzia eta Teknologia Fakultatea eta Kultura Zientifikoko Katedra, Geologia saila baita ere, eta gero Kristalografia eta Kristal Askundeko talde espezializatua eta Espainiako Kimikako Errege Elkartea. Este concurso no hubiera salido adelante sin el trabajo de este grupo llevado a cabo con nosotras, Carmele Urdiaga y Begoña Azán, y por Idoia Gárate, Jon Cardoki, Luis Ángel Ortega, José Luis Pizarro y Maricruz Zuloaga. Sariak eman aurretik, ekitaldi honetan parte hartuko duten agintariei hitz emango diegu labur-labur. En primer lugar, damos la palabra a Anaje Ferreiro, directora de Berritzeguneak Nagusiak. Bueno, kaixo, egunon guztioi, ez dakit dakizuen Berritzegune Nagusia zer den, segurazki ez duzue jakingo, hemen irakasleak bai, Berritzegune Nagusian zuen irakasleak direnak formatzen ditugu, formazioak ematen ditugu, nolabait gelan egiten den lan horretan ere hobekuntzak sustatzeko nahian. Eta bada, gure ildo estrategiko eta garrantzitsu bat, zientziaren kompetentzia horretan hobekuntzak ezartzea, ezta? Eta horrelako ekimenak ikustea eta ikasleak zientzia egiten ari zaretela, gela bateko 4 paretetik haratago, benetan oso atsegina da. Berandu iritsi naiz, ezin izan naiz lehenago etorri eta zuen lan guztiak ikusi, baina benetan plazerra dela eta eskertzen dizuet gonbidapena. Eskerrik asko, Anaje. Eskerrik asko, Anaje. Ondoren, Idoia Gárate, gure saileko, geologia saileko idazkariari emango diogu hitza. Nire hitzak eskerroneko hitzak dira besterik ez, lehenik eta behin fakultateari, gure fakultate honi, geologiari bere lekua eman diolako, bai? Ekintza hauek aukera ezin hobeak dira, zuek gazteok ikusteko zer den geologia horien atal bat behintzat, bale? Bigarrengo antolakuntza taldeari eskerrak eta bereziki Carmel eta Begoña Bazaneri, bai? Beraiek egin duten lana, bai? Ekintza hauek aurrera emateko lan eta esfortzu handia baitago atzetik, bai? Zer esan?
antolakuntzakile eta irakasleoi, bai? Ez dakit nik ez ditut ikusten, baina irakasleok eskerrik asko, bai? Zuek bezalako irakasleak behar ditugu bigarren hezkuntzan, geologiari bere leku emateko, bere garrantzia, bai? Beraz, mila esker, zuek gabe, hau ezingo litzateke aurrera eraman. Eta nire azkenengo hitzak zuek guztiontzak dira. Eskerrik asko etortzearren lan zoragarriak egin dituzue, bai? Bertan ikusi dira, kristalak zuen esfortzua asaltzerako, beraz, eskerrik asko geologia zuen bizitzan sartzearren, bai? Eta azkenik norbaitek etorkizunari begira, bai? Etorkizunean kristalografia edo beste zein bat airlo, bale? Geologia oso garrantzitsua da, mugikorra guztiok duzue, oroitu. Geologia derrigorrezkoa da, aldaketa klimatikoa, ura, bai? Guk etxean dugun ura. Beraz, etorkizunean kristalografia edo geologiako beste arloren batetan lan egin nahi baduzue, besoak zabalik dauzkagu gure departamentuan, bai? Beraz, mila esker. Muchas gracias, Idoia. Finalmente es el turno de Fernando Plazaola, decano de la Facultad de Ciencia y Tecnología. Eskerrik asko. Egia esan oso pozgarria da ikustea nola gela handi hau erabat beteta dagoela. Eta gaineraz grina handia duten ikasleez beteta. Euskadiko leku desberdinetatik etorritakoak. Eta horrela pozik eta ikusiz jolasten ikasi egin duzutela, eta ikasi duzutela metodo zientifikoa, zen horrela ikasi behar da jolastuz. Jolasa oso garrantzitsua da, eta lehiaketa honetan jolastu egiten duzute ikasteko. Zen azkenen helburua da ikastea, eta kasu honetan gaineraz metodo zientifikoa. Eta ikusi dudanez oso ondo pasatu duzute eta pasatzen ari zarete. Izan ere, ez gera gu bakarrik egon. Ekarri dugu Euskal Herriko Unibertsitateko errektoreare, bai? Hemen izan dugu, bazuen lanak ikusten, zuetariko batzuekin ere, bai? Argazkiak atera ditu, eta txundituta gelditu da, zenberak ez zuen ezagutzen lehiaketa hau, eta dagoeneko 9. lehiakita da. 9. edizioa ikaragarri dira. Horrek esan nahi du, antolakuntza ikaragarria behar dela, egindan optimizazio antolaketa honetan oso handia izan dela, eta horri esker 9 edizio egin dira, eta are gehiago egingo dela. Horregatik, nik txalo bero bat eman nahi diet antolatzaile guztiei, buru dutenak, hemen bi pertsona hauek daudenak. Mesedez, txalo bat bera dintzat. Eta nola ez Idoiak eta Anajek esan duten bezala, irakasleak. Irakasleak oso garrantzitsua dira. Irakasle motibatuak, gogoa daukatenak gauzak aurrera eramateko, kuriositatea sortzea zuengan, ikasleongan. Zeren garrantzitsuena da, beti zuen gainean kuriositatea, hau da jakin-mina izatea. Jakin-mina da gu mugitzen gaituen indar ikaragarria. Eta hori ez duzute sekulan galdu behar. Eta horregatik, zuen ondoan dauden irakasle horiek zuen jakin-mina azkenan elikatzen ari dira, eta horri esker segitzen duzu. Eta beraien ere bai, zuen zentroetako irakasle konprometitu horientarako ere bai, txalo bero bat eskatzen dizue. Eta nola ez azkenean, geologiako saila eta mai tribunalean egon direna, epaimailan egon direnak, zeren behirarik gabe ezin izango genuken egin duten lan ona egin dutena, zehaztu zeintzuk edo puntu desberdinak ikusi eta derrigorrezkoa da. Beraien ere bai eskatzen dizuet txalo bero bat. Eta bukatzeko bakarrik esan, geologia oso garrantzitsua dela. Gu bizi garen planetari buruz ari da. Gure etxea da planeta hau, lurra, eta hori geologiak ikasten du. Bere baliabide gehienak, gauza guztiak gu bizi garen lekuak,
hor dauden arriskuak eta hori geo horrena dirak, grekoz geo esaten duguna, baino gure lurrarena direnak, eta horregatik buruen euki geologia oso garrantzitsua dela. Izan ere, esan berra dago, geologia hainbat zentrutan ez dela ikasten, zuek ikasten duzutenak, azkenea, zortea ona daukazute, zeren iturri edo leku ederra daukazute gure fakultatera etortzea, geologia gradua egitea, ze gaineraz geologia graduak irtera ikaragarri dauzka. Oso garrantzitsuak. Eta ni beti esaten dut, gaur egun fakultate honetan ikasi duten ikasleetako maila handienean daudela nazioarte mailan geologoa direla. Eta hori zerbaitegatik izango da. Beraz, animatuta datorren urtean zuetariko askok geologia gradua ikusi nahi zaituzez. Eskerrik asko guztioi. Mila esker, decano. Antes de comenzar con el reparto de premios de esta edición, queremos destacar la participación del Instituto Pío Baroja de Irún en el primer concurso europeo de vídeos de cristalografía. Vamos a ver su trabajo. Tienen que ponerlos ahí. Kaixo, bideo honetan zenbait kristal sortuko ditugu. Horretarako metodo zientifikoa erabiliko dugu. Prozesu honetan material ezberdinak erabiliko ditugu eragina duten faktoreak aztertzeko. Kristala ongi eratutako aurpegi planoak dituen gorputz solido bat da erzuzenak eta erpin zorrotzak dituena. Hauek hiru modutan sor daitezke. Lehenengoa disoluzio bateko disolbatzailea lurruntzean, bigarrena ikusezina eta beroa den sustantzia gaseoso bat azalera hotzago batekin kontaktuan jartzen denean, hau da sublimazioa, eta hirugarrena guk erabiliko duguna disoluzio aze bateko disolbatzailea hozten denean. Hauek dira erabiliko ditugun materialak eta erreaktiboak. ADP, tintatzailea, ontzi isolatzailea, beirazko agaska, ura, plastikozko potea, termometroa, prezipitatu ontzia, kazola eta balantza. Materiala eta helburua aurkeztu ondoren, kristalak sortzen hasiko gara. Hasteko, 500 gramo ADP hartuko ditugu balantzaren laguntzarekin. Ondoren, prezipitatu ontziarekin, litro bat ur hartu eta plaka berotzailean 80 gradutara iritsi arte berotuko dugu. Beirazko agaskarekin irabiatzen dugun bitartean. Ere, kolore biziago bat izateko, tintatzaile gorri bat gehituko diogu. Behin beratuta egonda, ADP-a botatzen dugu, eta behin disolbatuta, plaka berogailutik prezipitatu ontzia aterako dugu. Apur bat hozten utziko dugu eta disoluzioa plastikozko pote batean sartuko dugu. Gero, pote hau, ontzi isolatzaile batean sartuko dugu temperatura ondo mantentzeko. 2 egun pasa ondoren, disoluzio soberakina potetik atera eta ateratzean potea moztuko dugu, kristala ez hausteko. Horretarako, kuter bat erabiliko dugu. Gero, kontu handiz, kristala pixkanaka aterako dugu. Gure kristala izango dugu. Aldez horretik, kristal bat baino gehiago egiten aritu gara. Eta atera ditugun ondorioak kontuan hartu ditugu. Behin baino gehiagotan kristalak ez ezkigolako atera, nahiz eta lehengo prozesu bera jarraitu dugun. Suposatu dugun lehenengo akatsa ADP zaharra erabili genuela da. Kristal berriak sortzeko ADP birziklatu eta kazola batean urtu genuen, baina kristala gaizki ateratzen zitzaigun. Eta bigarren akatsa suposatu genuna ontzi txar bat erabili genuela da. Kristal handiago bat sortzeko taper lau bat erabili genuen, baina pote handi bat eta altuago bat erabili behar zela ondorioztatu dugu. Lehenik, kristal txikiago bat sortu nahi genuen, 300 gramo ADP eta 500 mililitro ur erabiliz. Ondoren, kristal erdian jarri nahi genuen, beste ADP disoluzio batekin kristal handiago bat sortzeko. Baina taper lau batean jarri genuenean, espero genuen kristala ez zen atera.
Beraz, hasieran erakutsi dugun kristala ateratzeko ez ditu akats horiek berriro egin. Eta azkenean, bi akats horiek berriro ez egin ondoren, kristala hobea atera zitzaigun. Eta hau izan da dena. Eskerrik asko! Este vídeo se llevó el tercer premio de Saeco. Enhorabuena. Bueno, azkenean heldu gara sari banaketara. Hurrengo sariak banatuko ditugu. Herri bozkaketarena, bideoa, posterra, maketa edo eta kristala, ikerketa, 3., 2. eta lehenengo sariak. Comenzamos con el premio concedido por votación popular y es para el Centro San Francisco Javier Ikastetxea. Los vestidos igual. Pasaden astean, bideoak aurkezteko epea bukatu zen eta 10 izan ziren aurkeztu zirenak. Ekitaldi hau hasi arte ikusi ahal izan dituzue. Eta saria Elorriok irabazi dau. El premio al póster es para el Instituto Ángela Figuera. Qué contentos. ¿Ya está? Sí. Muntaia edo eta kristalen sarei berezia, Hernaniko Institutoak irabazi dau. Y que es nueva. ¿Eh? Y que es nueva, que hemos puesto nueva. Vale, sí. Sí. Este premio que vamos a dar ahora es un premio nuevo, que lo damos por primera vez, y es un premio a la investigación.
Y en esta edición es para el Centro Urola y Castola. Octavo, vale, noveno. Vale, noveno. Y ahora los 3 premios principales de este noveno concurso de cristalización en el País Vasco. Hirugarren saria, Barandiaran, Leioako Barandiaran Institutuan. El segundo premio es para el Instituto Etxebarri. Eta lehenengo saria, Oñati Instituturako izango da. Ahí se van corriendo todos. Zorionak guztioi, espero dugu datorren urtean berriro hemen egotea. Eta azkenik dekanoari emango diogu hitza, hau bukatzeko. Bueno, bakarrik bukatu esanez, zorionak guztiei, ez bakarrik saridunei,
saria jaso ez dutenei ere, zeren garrantzitsuena da parte hartzea, jolastea eta ikastea. Beraz, hitz hauekin amaiera ematen diogu ekitaldiari eta zoriona guztioi.